PBL edo proiektuetan oinarritutako ikaskuntza metodologia ardatz hartuta, jardunaldi antolatu Mondragon Unibertsitateak Orona enpresarekin batera. Bilkura egin dute Orona Ideo Campusean eta bertan ikasleek egindako 456 proiektuen artetik 27 PBL aukeratu dira erakusketan jartzeko. Eta hori guri bota oskoen briefa, esan botella bat diseinatzi, ezta? Marka eta guzti horrekin, orduan sartu ginen sagardo munduen, hemen gozo zer dalako, orduen botella garriatzeko, presio on baten saldu altzalako. Sartu ginen botellan diseinuan, gehien bat gure gendulako sagardoatekon tradizio hori mantendu eta bestalde batetik innovazio puntu gogor bat saldu. Tradizio hori mantetako zin gendun, botellan lepoa dana estutu eta ergonomikoki botella aldatu, eskantziatzeko momentuan errazago izeteko eta Santo Tomas egun horietan basora ondo azertetako, ezta? Guk sagardokin ukitzen arazo nagusia izatea, gero mozkorra sartzen zaigunen ez gehala kontuatzen eta txorakeri nahiko esate ditegu. Orduan, arazo horri konponbide emateko ez dakit, zein gozen ukete. Nik uste dut produktuakin eta gamakin jarraitzeko diseinabalko gendun baso bat, espezialki botellakin jarritxe, si bebes no konduzkaz jarri bierrien gure modernoko eretan, si bebes no guatxapez, eta olako gauzak. Teipu da Brasileko zentral hidroelektriko bat, azkenen da munduko bigarren handina, eta azken hemen indeuna izan da maketa bat eskala txikin bere analizia egiteko. Eskala txikia, baina hain txikia dezta, Bueno, bai, saiatu gara txikia egiten, baina azkenen beharrezko materiala azkenen bere tamaina hartzen du, eta azkenen ezin da txikiagoa egin. Hau alde batetik bestea ondo garraiatu izateko, ze asmatuko zenuke, Inigo? Oain esan dezula, justu atzaitu ginen montatzen eta bastante problema ontzian. Eta montatzeko azkenen beharko nuke zerbait, bi plataforma euskana, porque azkenen biak ezin dira asko ze distantzia aparteko eman, kablek eta mugatute igualako, eta orduan azkenen izan berko litzake plataforma bat, bi altura diferentetan, eta distantzia mantenduko lukena. Proiektu hau Lamson garraio bideetan oinarrituta dago, eta Lamson garraio bideak dira ospitaletan eta oten dian garraioie gauza txikiak mugitzeko leku batetik bestea. Eta guk sistema pneumatikoa saiestu nahi genuen oso galestia eta komplikatu izaten dalako, eta horren aparte malguki bat sartu egumen barrun, eta malgukiaren energiakin azkenen lortzen dugu orga mugitzea. Eta hemen dago malguki hemen barrun. Eta azkenen horrekin lortzezu orga hau mugitzea eta hau izango zen Lamson garraio bidearen kapsulak simulatzeko. Gu baukagola arazoa planteatu nahi dizeu, zatik hemen telebistan daukegu erreportaje bat nahiko ezaguna dala ikasleen ozkailuak, eta ikasle askotan gertatzen zaigu pisua iriste gala eta ozkailua daola hutsa. Ze okurrituko litzaizuek ezuei hoi konpontzeko? Frigorifikon jarri detektatzen zerbait ikusten duna igual nahiko hutsa dagoela, eta orduan ikusten duenan kantitate batetik bera dagoela bisatzen izuna, eta orduan zuk jutezta erosketak itea, olako zerbait. Igual mobileko aplikazio bat, baita mobile iristen zaizu, ozkailua hutxik dago, konpra egin, eta konpra egitea jun behar naiz.